egin dut esfortzua hemen daude, eta nahi dizugu erakutsi, lehenengo gauza izaten da agur. Sailburu Anderea, emakumeren zuzendari orokorra, ikastetxeetako arduradun eta ikasleok egun on, eta batez ere ikasleok. Nik uste dut gaurkoan, horren beste txalo zapartaren ondoren, benetan zuek merezitakoak, baina badirabe merezi dutenak, Fernando eta antolakuntza lanetan ibili direnak eta zuen irakasleentzako mesedez txalo zaparrada bat. Nire eskerrik beroenak, lehenik eta behin, Emakunderen nahiko programa partue hartu duzuen ikastetxe guztiei. Berdintasunak implikazioa eskatzen du, lana eskatzen du eta ahalegina. Berdintasuna lortzeko bidea ez da beti erraza izaten, baina bide hori egiteko ezinbestekoa da tresna egokiak izatea. Gaur, hemen zaudeten ikasleok, erakutsi diguzue ondo hornituak eta prestatuta zaudetela gure gizartean berdintasuna praktikan jartzeko eta zabaltzeko. Nahiko programaren bitartez, ikasi duzue berdintasunak onurak dakarzkiola gure gizarteari. Berdintasuna giza eskubide bat da, eta gure gizartea hobetzeko tresna bat, indarkeriaren kontrako antidoto bat, eta berrinkuntzarako aukera bat. Ikasi duzue, nahi duzuena izan zaitezketela. Neska ala mutilak, edo neska ala mutil izateak, ezin dituela mugatu inoren aukerak. Zuen aurrean, etorkizun zabala daukazuela, nahi dituzuen ikasketak aukeratzeko, nahi dituzuen kirolak egiteko, nahi duzuen modukoak izateko sexuaren araberako mugarik gabe. Nire eskerrik beroenak baita ere irakaslei. Zuen lana funtseskoa da. Ikaslei mundua zelakoa den, nolakoa den erakusteko ardura handia daukazue. Eta mundua hobetzeko zer egin dezaketen ere iradokitzeko. Zuentzat ere ahalegina suposatzen du egunerokoan berdintasuna kontuan izatea eta irakastea. Baina badakizue baita ere lana eskatzeaz gain ematen dituen fruituak ere balio handiak direla. Horrela ikusi dugu orain arte nahiko programari buruz egindako ebaluazioetan. Euskal Herriko Unibertsitateak egindako ebaluazioan ikusi dugu nahikoren lan egin duten edo nahikorekin lan egin duten neska mutilek ezagutza handiagoa dutela, generoko rolak eta estereotipuen inguruan, baita eskubideen inguruan ere. Neska mutil hauek kontzienteago dira duten betebeharrei buruz, etxeko lanekin adibidez.
Ikusi dugu programa hau aplikatu den taldeetan agresibitatearen mailak behera eta hemen ikusi dugun empatiaren mailak gora egiten dutela. Oso emaitza onak eman ditu orain arte eta espero dugu aurrerantzean ere horrela jarraitzea. Berdintasunean aurrera egiteak hori eskatzen digu. Berdintasuna, giza eskubideak eta errespetua. Berdintasuna, giza eskubideak eta errespetua. Horra hor, gure gizarteak behar dituen 3 balore garrantzitsu, nahiko programarekin landu dituzuenak. Beraz, guztioi, eskerrak bihotzez balore hauetan oinarritutako gizartea eraikiko duzuelako zuok bai. Eskerrik asko. Lehendakari jauna, sailburu andrea, ikastetxe ezberdinetatik etorritako arduradunak, ikasleak, etorri zareten guztioi, egun on. Benetan hunkigarria da, hemetik ikusten den irudia. Pozgarria da, hemen gaur, hainbeste neska eta mutil ikustea berdintasunaren alde, giza eskubideen eta errespetuaren aldeko zuen jarrera erakusten. Emakundetik, Fernandok esan dauen bezala, urte asko daramatzagu nahiko jarrera erakusten, nahiko eskidetza programa sustatzen, 2003 urtetik zehazki. Baina gaurko eguna, berak be esan dauen bezala, azken 2 urtetako emaitzak ikusteko eta fruituak jasotzeko eguna dela esango nuke. Gaur, ospakizun eguna da, azken 2 urte hauetan egindako lanari errepasoa emateko eguna, ikasi duzuen guztia nola barneratu duzuen egiaztatzeko eta berdintasunaren konpromisoa berresteko baita ere. Lehenik eta behin, zorionak. Zorionak hemen zaudeten eta gaur etorri ezin izan duten beste hainbat ikastetxei. Guztira, 36 ikastetxek, programan parte hartzeko konpromisoa hartu zenuten 2015 urtean. Eta 2 ikasturte epe honetan, 2015 eta 2017 urteen bitartean, lanean ibili zarete. Eta ia, 3.000 ikaslek landu dituzue nahikoren materialak. Esker bereziak gaur ona etortzeko alegina egin duzuen ikastetxei eta bertoko irakasle eta ikaslei. Berriatua, Leioako Mesedetako Andramari, Santurtziko San Jose de Calasanz, Bilboko Felix Serrano, Donostiako Anunciata, Sodupeko Eratzeberri eta Mailabiako Learreta Markina ikastetxeak. Eskerrik asko benetan etortzagatik. Nahiko programan lan egin duzuen ikastetxeek ondo dakizue nahiko ez dela kanpora begirako kanpaina bat. Lanerako programa bat dala eta beraz lana eskatzen dauela. Zuok lana eta implikazioa eskaini diozue programari, baina badakizue baita ere lana eskatzeaz gain, ematen dituen fruituak ere balio handikoak direla. Eskerrak beraz, eskerrak ikastetxetako arduradunei, bereziki irakaslei, eskerrak baita ikasle guztiei, eta ez ditut ahaztu gure baita ere gurasoak, euren implikazioa ere eskatzen duelako programa honek. Guk oso argi daukagu, gizarte berdinzaleago bat eraikitzeko, emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko, errespetuan oinarritutako jarrerak sustatzeko, oso garrantzitsua dela neska eta mutil gazteekin lan egitea. Neska, mutilek, gaztetik ikasi behar duzue, gure gizartean tamalez ematen den emakumeen kontrako indarkeria ez dela ezerezetik sortzen, baduela erro bat, baduela iturburu bat, eta hori emakume eta gizonen arteko berdintasun eza dela. Gaur, indarrean dauden, balore asko aldatu behar doguz gizarte honetatik, eta aldaketa hori neska eta mutilekin hastea ezinbestekoa da.
Kontuan izan behar dugu, berdintasunean estea eguneroko lan bat dala, ez dala bakarrik beste ikasgai bat, ordu konkretu batzuetan ematen dana. Ikasten dugun gauza guztietan du eragina. Izan ere, beste ikasgai batzuk ikasteko erabiltzen dugun hizkera inportantea da, erabiltzen ditugun materialak ere, genero ikuspuntutik zelakoak diren aztertzea beharrezkoa da, ematen ditugun adibideak beti gizonezkoak diren edo emakumezkoenak ere badiren, ikaslei eskaintzen diegun atentzioa berdina den kontuan hartzea garrantzitsua da baita ere eta abar. Gure jarrerak, kasu honetan irakasleen jarrerak, baina baita pertsona heldu guztienak, eragin zuzena du neska mutilen bizitzetan. Eta gure jarrerak eta jarreren arabera, ate batzuk ireki egingo zaizkie edo itzi betirako. Beraz, mila esker irakaslei egiten zabizien alegin guztiagatik. Eta zuei, ikasleoi, berdintasunarekin, giza eskubideekin eta errespetuarekin hartu duzuen konpromisoa gogoratu nahi dizuet. Eta zuen laguntza eskatu, zeren eta berdintasunaren baloren edatzaile bihurtu zarete. Zuen eguneroko jarrerak eragina dute zuen inguruan, zuen neba arrebengan, zuen gurasoengan, zuen ikastetzeko beste ikasleengan, kaleko lagunengan, berdintasuna zer dan ikasi duzue eta berdintasunaren eredu bihurtuta, zuen inguruan berdintasuna zabaltzeko deia egiten dizuegu. Zeren eta horrela, berdintasunaren indarra biderkatuko duzue gure gizartean. Begira, hemen gaur gurekin lehendakaria dugu. Berriki heldu da atzerritik, Kolonbiatik zehazki. Eta han Euskadiko enbasadore izan da. Eta zer da enbasadore izatea, zer egin du enbasadore izateko? Bueno, bertan, berak, Euskadin eta gure herrian, hainbat alorretan, baita bake eta bizikidetza alorrean ere, egiten duguna zabaldu du. Zuek ere, halako enbasadoreak zarete. Berdintasunaren enbasadore bihurtu zarete. Eta ikasi duzuen guztia, barneratu duzuen guztia, orain zuen inguruan zabaltzeko ardura duzue. Aurrera beraz, gure enbasadoreak eta zoazien leku guztietan lelo hau zabaldu, neska ala mutil eskubidetan berdin. Benetan zuengan itxaropen handia daukagu. Eskerrik asko, zorionak, eta orain oso gustura ikusiko dugu gaurko jai egun honetarako prestatu duzuen guztia. Baina hasi aurretik, txalobero bat antolakuntza lanetan ibili diren guztientzako. Eskerrik asko.